Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, zenide maiteok, preste ezagun geure bihotza, geure anima, eukaristionetan parte hartu alezeteko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guztiz zahaltxua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Zerulurren jangoikoa, zugandik datorron guztia, zartu geure bihotzean zuganako maitasuna, lotu gaitzazu gero eta estuago zurekin, geure baitar indar dezazun onden guztia, eta indartu duzuna hartandiz zaindu. Zure Seme Jesukristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. San Paulo apostolua Korintotarrei egindako lehenengo gutunetik. Zenideok, eskongabeentzat ez dut jaunaren agindurik. Hala ere, neure iritzia emango dut jainkoaren errukia sinesgarri naizen gero. Bizi ditugun unen larria gogoan harturik, uste dut ondela bakoitza dagoen egoeran jarraitzea. Eskondua zaudela, ez ibili banandu nahian. Eskongabea zarela, ez hasi emazte bila. Hala ere, eskontzen bazara, ez dezu pekaturik egiten. Neskatxak ere eskontzen bada ez du pekaturik egiten. Baina eskontzen direnek arazo handiagoak izango dituzte beren bizitzat, eta nik ez nuke nahi horrelakorik zuentzat. Epea laburtu egin dela diotzuet. Beraz, gelditzen zaigun denboran eskondua bizi bitez eskondurik ez baleuden bezala. Negar dagitenak, negar egingo ez balute bezala. Posi daudenak, posik ez balute bezala. Erosten dutenak, ezer ez balute bezala. Eta mundu honetako gauzez baliatzen direnak, baliatuko ez balira bezala. Izan ere mundu hau oraingo bere itxuran desagertzean dago. Jaunak esana. Entzun alaba eta ikusi, makur ezazu belarria. Entzun alaba eta ikusi, makur ezazu belarria. Entzun alaba eta ikusi, makur ezazu belarria. Ahaztu zeure herriaz eta aitaren etxeaz. Zoraturi dago erregea zure edertasunaz, bera duzu jaun egiozu auspezagur. Entzun alaba eta ikusi, makur ezazu belarria. Guzti sospetsua dator prideza, urrez apaindutako soinekoa jantzita. Erregia gana daramate, neskatxa adiskide jarraitzen diote. Entzun alaba eta ikusi, makur ezazu belarria. Alaizatezte eta egin pozez jauzi, haundia izango baita zuen saria zeruan. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin, Jesukristoren Evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan, Jesusek ikaslei begira esan zien, zorionekoak behartsuok, zuena baita jangoikoaren erreinua. Zorionekoak orain goze zaretenok, azeko baitzaituzte jainkoak. Zorionekoak orain negar egiten duzuenok, barre egingo baituzue. Zorionekoak zeuek gizonaren seme dela eta jendea gorrotatu, beren artetik bota
eta madarikatuko zaituztetenean, eta izen txarra emango dizuetenean. Alai zaitezte egun horretan, eta egin pozez jauzi. Haundia izango bai da zeuen zaria zeruan. Gauza bera egitzieten profetei jende horren gurasoek. Baina aizuek aberatxok, hartu baituzue zeuen poza. Aizue orain azeak zaudetenok, gozo izango baitzarete. Aizuek orain barre egiten duzuenok, aiene eta negar egingo baituzue. Aizuek mundu guztian zuetaz ondo hitz egingo dutenean, gauza bera egin baitzieten zazi profetei jende horren gurasoak. Jaunak, esana? Zoriontasunaren evangelioa ezagutzen dugu, eta zoriontasunaren evangelioa beste pasarte ez ezagun bat ere badu, eta da gaurkoa. Zoriontasun batzuk azaltzen zaizkigu, baina esaten digu gero zoriontasun kontrakoenak ere azaltzen zaizkigu. Aizuek, erderaz ezagutzen dira como esas lamentaciones, ¿no? Eta oso ederra da, ez? Porque zoriontasunek normalien jartzen gaitu etorkizuna begira. Jartzen gaitu tesitura batean esaten deguna gauza asko ditut amen, baino ez dira oso importanteak. Nere aberria, nere lekua ez da hemengoa, baizik eta gero biziko dudana. Hori da kristabok bizi berdun itxaropena. Itxaropentsu bizi beharra daukagu. Eta horrek lagundu egiten digu. Naiz eta ez sinistu, lagundu egiten digu. Porque geure momentu txarrai zentzu hon bat ematen die. Eta geure momentu txarrak danok ditugu. Danok ditugu. Naiz eta palazio batean bizidan pertsona hori ere, momentu txarrak edukiko ditu. Eta momentu txarrak edukitzearen alderdi ona da, momentu txarroietatik fruitu honak atera ditzazkegula. Eta fruitu honak nola dia ateratzea momentu txar batengatik. Itxaropentsu bizita, jakinda hori geure barruak haundituko ditula eta deitua gaudela etorkizun batean geure jangoikoarekin bizitzera. Las bienaventuranzas nos ponen en una tesitura muy buena, que a veces tambalean nuestra fe. ¿Por qué digo esto? La tesitura de que nos pone en proyección de lo que acontecerá en nuestro futuro. Bienaventurados quiere decir, oye, que aquí está hablando de futuro, o hay de vosotros, que aquí está hablando de futuro, no está hablando de presente. Quien tenga hambre aquí, luego será saciado, ¿no? Está hablando de lo que vamos a esperar según la vida que llevemos, ¿no? Y eso es lo bonito, ¿no? Que nuestra grandeza no está aquí en el cielo, que nuestra grandeza no está aquí en la tierra, sino que está en el cielo. Y que lo más maravilloso que nos puede tocar en la vida es que Jesús nos llame y nos diga, ven a vivir conmigo, ven a habitar conmigo. Eso es lo que nos tiene que llenar el corazón, ¿no? Saber que estamos llamados a vivir la Jerusalén celestial, que es el cielo, en donde reine el amor, reine la misericordia, reine el perdón y reine la paz.
Pues hoy le pedimos al Señor que esa vivencia sobrenatural la podamos vivir, cada uno a su manera, con su fe. Pero lo importante es que la tengamos y que la vivamos, que la pongamos en práctica. Zenideok, egin dezaizkegun uste honez eskariak, bere semearen erreinura deitu gaituen jangoikoari. Eliza osatzen dugun aita santu gotzain apaiz eta bataiatu guztion alde, jangoikoaren erreinuaren otsegite eta ezaugarri izan dadila munduan, ezka dezaiogun jaunari. Iezik adabiltzanek eta etorkinen alde, lanigabe beren familia mantendu ezinik dabiltzanen alde, ez dezaiogula kristauok geure laguntza inoiz uka, ezka dezaiogun jaunari. Izurrite eta gaitzen menpe eta zendabideri gabe dauden milioika gaixoen alde. Ez dezaizkiogula uka zorriegun begirunea eta laguntza, ezka dezaiogun jaunari. Jaunaren hitza entzun eta haren maitik jango dugunun alde. Jesusekin bat egiteak eraman gaitzala, haren antzekoak izanez bizitera. Ezka dezaiogun jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesukristo gure jaunaren bitartez. Zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri izugun hogi hau. Lurra indarrak tegitzak ere lanak sortua. Hau xingo zaigu, betiko zorenaren hogi. Bedenkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa. Zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri izugun ardo hau. Matxo indarrak eta gizak ere lanak sortua. Hau xingo zaigu, betiko zorenaren edari. Zenideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Eskaintza santu honek, jauna, ekar dezaigula beti zeure salbamenaren doaina, sakramentuetan irudiz ospatzen duguna, zeure indarrak bere betera eraman dezan. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai, zuri eskerrak matea, egoki eta zuzen zu gorestea. Santu zaren aita jainko guztiun beti erekoa, bizitzako une eta egoera guztietan, osasun eta gaixoaldietan, oinaze eta posaldietan, zeure zerbitzari eta geure erosle den Jesusen bitartez. Jesus, lur honetako bizitzaldian, on eginez bizi izan zen, eta gaitzak jotako guztiak sendatzen. Gaur ere, Samariar onaren eginez, beren gorputzean naiz espirituan sufritzen dauden guztien gana hurbiltzen da. Eta sendatu egiten ditu beroien zauriak. Errukiaren orioa eta itxaropenaren ardoa erabilizen gai. Zeure graziaren doaia honengatik, oinazen minen gau iluntzean aurkitzen garenean, Pasko argia sumatzen dugu, eta hil eta berpiztu den zeure semearengan. Horregatik, ainguru eta santuekin batean, zeure aintzaren goratzarrea, abesten dugu, aho batez, kantari. Diren guztien jainko jauna, zer horrorak beterik dauzka, zure riztitak, osana
goienetan, bedinkatua jaunaren izenean datorre. Osana Santu zerai jauna, eta santutasun guztiaren itorri, egitzazu da santu gehar duek, zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak manez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak manez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oregarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zure eskerrak manez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta pak eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure eta Santuarekin, Fernando gure gotzairekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur oroitzen ditugun Edurne, Juan Jose Apaiza eta Joaquin Apaiza. Eta hildako guztiak ere. Arritzazu zeure aurpegiren argitan. Errukizak ezkiguarren gu guztiok betiko bizi eritxe ezagun, Jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostol santuekin eta gizalde guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean goretzagun Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa ital guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia, gizalde eta gizalde guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutxiai jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zeran. Santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinoa. Egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Ema iguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik. Ema guzupak agur egunotan, zure errukiari esker bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan zendo. Betiko zurenaren itxarropenean Jesukristo gure salbatzailea noiz etorreko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoli pake usten dizuet neure pakea ematen. Begira zure lizaren sinismenari, eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaio zulizari pakea, eman batasuna, erreg bizi gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea, beti zuekin, emaio zue alkarri pakea. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun dezu munduko pekatua. Emaiguzu
pakea. Hemen jangoikoaren bildotxa, una munduko pekatuak kentzen duena, zorion txua jaunaren maila deituak. Jauna, iz nahi zinor zuen eretxean zartzeko, baina zazuiz bat eta zendatuko naiz. Izan zaitez beti, Jesus maitea, gure bihotza, jauna jabea. Jesusen bihotza, dago zuturik, maitasuna gertzen, alde guztitik. Izan zaitez beti, Jesus maitea, gure bihotzaren hanka jabea. Non aurkituko da bihotz gorri, bihotz honezuan urtuko ez danik. Izan zaitez beti, Jesus maitea, gure bihotzaren hanka jabea. Egin dezagun otoitz. Mai santuko gia harturik, otoitz egiten dezugu jauna, maitasunaren agiria den janari honek, sendo dezala geure bihotza, geure zenidengan zu zerbitza zitzagun, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Ohartxo, pare bat ohartxo, datorren ostiralean, etzi, Jesus gurtzeko aukera izango dugu mesa eta gero. El próximo viernes tendremos ocasión de la adoración después de la misa. Datorren astean eta urruna, astegunien, astelenetik larun batera, hitzaren liturgia izango da parrokian, ni kanpoan izango naiz, baino igandean mesa nagusia eukiko dugu hemen parrokian beti bezala. La próxima semana y la siguiente, de lunes a sábado, se celebrará la liturgia de la palabra. El domingo tendremos misa. Jauna zuekin, eta brinkaz eitzatela jangoiko guztidunak, airak, eta semeak, eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Itastana ni zureta arnazo lagunduta gorde beti zeruratu
nazazu, lagunduta gorde beti, zeroratu nazazu. Ezin badu semea gaixiko zi, nola amariko nena izango nagutzi. Nere amatxilaztana ni zuretzat arnazu, lagunduta gorde beti, zeroratu nazazu, lagunduta gorde beti, zeroratu nazazu. Eskerrik asko, etorri zaten guztioi, zaindu zaitezte eta jaun lagun etzi elkar ikusten dugu arratzalde eta gabon bat izan dezazuela.